Briko baztan, pinturan, eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura, proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa.
Son Ah, prácticas. Venga, sí, Torri nahi izan bihotza, nahi izan. Venga, zuen fitu gana patxin, Venga, janeli. A ber, nahi izan bihotza. A ber, janeli. Olo! Primera. Izo fitu, Hemen golauzea? Kasua. Plastiko hauekin. Venga, pasatzen da gure asmo. Gure asmo. Pasatu makillari. Eta bota. Bana, Aitana. Bana. Mario, banaka, Vale, Santi, atzera banaka. Mario.
olako bisita, gero... Gero etorriko dira Ester 184 antes de la Ekarri ditut opari batzuk. Baina gaizue, Gero ikusiko. Gero ateratzerakoan begiratu. Eta zuek zenbat urte dituzue?